arloan gero eta arazo gehiago daudela, bai etxebizitzaren arloan, bai ekonomie arloan, eta etxebizitzarak lortzeko edo arazo asko edo ugari sortzen dira. Bai aurkitzeko, bai izateko alokairu bat, eta bai alokairu hori, alokairu horren prezioei aurre egiteko. Pobrezian dauden familia askok etxebizitza daukate, baina hori ez du esan nahi, etxebizitza izatea ez du esan nahi pobrezitik kanpo egotea. Paris Buruz 6 egiten dugun helburu nagusia da elikadura duina eman, bai erabiltzailei eta atea jotzen duten pertsonei, eta gaur egungo panorama geroz eta txarragoa, hori bai egia da. Geroz eta pertsona gehiago etortzen dira Paris Buruz 6 elikaduraren bila, jantokiko perfila bai direla gizon gehiago eta kale egoeran dauden pertsonak edo azpi etxe bizitzetan dauden pertsonak, eta gero badaukagu biltegi solidario bat, hori badaukala helburua familientzako, eta hori bai dela pixkat horren perfila bai badaudela emakume gehiago, familia monomarentalak, eta hor bai ikusten dugula genero aldaketa hori bi rekurtso ezberdinetan. Ikusten dugun egunerokotasunea sindikatuan, alde batetik da etxebizitza bat lortzeko ezintasun larria alokairuan batez ere, horixe prezioen igorengatik eta bar, eta bestetik etxegabetzen inguruan dugun panorama oso larria da, hau da, ezinezkoa da etxebizitza baten mantentzea, gero ere etxebizitza batekiko sarbidea ere gero eta zailago dugu, kale egoeran dagoen jende kopurua ere igotzen doa, hortaz etxegabetzeak dira krudeltasun nabarien agertzen den eszenatokia ez, etxebizitzaren arazoan, badaudela judizialki azkeneko hamarkadan Euskal Herrian 20.000 baino gehiago eman direla, horiek judizialak, baino ezkutukoak deitzen direnak, hori prezioen igoragatik, jabeen abusuengatik, asko izaten dira hori ere, eta sindikatuan egunerokotasunean hori da arazo larriena. Nabaria da, higiezin enpresen, bai jabeen filtro arrazistak alokatzeko, eta horrez gain, arrazismoa arazo estruktural gisa harturik egunerokotasunean bizitzen diren violentzia formatu ezberdina daude, lanarekiko duten aksesibilitatea, gero etxearekiko ere baldintzatzen du horrek, eta bar, poblazio migrante eta razalizatuan oso nabaria da. Zaila da, esatea, baina bai hasi beharko zela batetikan publikotik probesten etxebizitza duinak, eta merkatu librean merkantilista den logika horretatik ateratzen. Hau da, ezinezkoa da etxebizitza eskubidea bermatu egungo sistema kapitalistan, etxebizitza eskubide bat baino merkantzia hutsa baldin bada. Hortaz, askotan esaten dugu, jabetza pribatuarekiko eskubidearen parean, etxebizitza eskubidearen parean jartzea, normalean indar gehienek irabazten duena da, eta kasu honetan gu galtzen goaz porgolea da. Hortaz, zein da erantzuna horri, lehenik eta behin antolakuntza maila, oinarrizko antolakuntza maila altuak lortzea.